Kaixo. Prest garako ikastaro batean jarraitzen dugu. Guirisekin egindako bat. Matematika baratza, gelan, guiriskaz eta guirisekin. Bideo honetan ikasikogu zelan importatu galdera bat. Gure ikastaroan egonda hartukogu beste leku batetik galdera bat. Leku hau izango da STEM Collection, hemen galdera asko daude, beste batzuek egindakoak, eta orain adibidez nik nahi dut erabili hemengo galdera bat, Queries Math taldeak egindako galdera bat, nahi dut erabili nire ikastaroan. Horretarako, deskargatu egin behar dut galdera hori, suposatzen da, lehen ikusi dudala, ikusi dute interesatzen zaidala nire ikastarorako, eta deskargatu egin got. Hemen daukagu ikurra, deskargatzeko ikurra, ba emoten dut. Ba esango dut, bai ez, gordetzeko, ados, gordeko da deskargak karpetan. Egingo dudana izango da hortik eramatea mai gainera eta gero hartuko dut emetik. Bueno, ja deskarga egin dut, deskarga karpetan dago, deskarga karpeta horretatik eraman dut mai gainera eta orain banoa nire ikastarora. Ikastaroa da, matematika beratza gelan, guirisquiz eta guirisquizzes, eta nahi dut ikastaro honetan, deskargatu dudan galdera, ba, ona importatu. Joaten gara kudeaketara, gero galdera bankua, eta nahi dugu, esan duguna, importatu. Importatu klik egin, hemen. Eta eskatzen da ber ze formatu nahi dugun, eta erabiliko duguna izango da Moodle-ekoa. Beraz, hau zen. Eta orain lehen deskargatu dugun artxiboa ona ekarri behar dugu. Hemen aukera dezakegu fitxategia zuzenean, edo zuzenean ona ekarri errestan. Eta hori egingot, ze niretzako errezagoa da. Ba, hau pizkatzekeago, topatuko te mai gainean, hemen daukat. Errestan eraman. Hemen daukat. Eta orain besterik ez, ba, emongot importatu. Bueno, hemen izaten da, importatzen bat, galderak, fitxategitik, hau da testua, esangot jarraitzeko. Eta hemen daukagu, galdera bankuan, agertzen da galdera hori, un ejemplo sencillo, determinante de una matriz. Eta hemen agertzen zaigu ze kategoriatan dagoen, ejemplos del manual del usuario. Kategoria hori ez da nirea, ez da kurtso honetan, ez zegoen kurtso honetan orain badago, galderarekin batera importatu egin da kategoria. Eta kategoria hau ez zait interesatzen, beraz, jango naiz kategoriak atal honetara, eta hemen agertzen da ejemplos de manual de usuario. Parentesen artean bat, horrek esan nahi du galdera bat dagoela, justu importatu duguna. Eta kategoria hori ez zait interesatzen, beraz ezabatu egingo dut. Gogoratu, gurutze honekin, ezabatu. Badaukat bat. Eta esaten dit, mesedez, hauek mugitzeko beste kategoria bat aukeratu. Bueno, pues, lotuta dago, galdera hori, matematika bian, algebrarekin. Gorde, kategorian,
Eta orain ikusiko dugu, zelan, baitu, matematika bi kategoria honetan, orain parantezen artea lehen 0 bat zegoen, orain bat, horrez gana edu, galdera bat dagoela, entzuzen ere, importatu duguna, beste kategoria importatu dena ezabatu egin dut, beraz ja lehen bezala txukundu dekoago kategoriaena. Hau egiten dugun bit, bakoitzean egingo importatzen dugun kaldera, horrekin batera badatorre kategoria, baina kategoria hau interesatzen ez bazaigu ezabatu egin behar dugu. Mugituko gu interesatzen zaigun kaldera dagokion kategoriara. Bueno, pues hau izan da, importatzeko, zelan importatu egiten den galdera bat, bideo.